Ur horiek hartu behar ditugu gainerakoak ona iritsi baino lehen. Tira, mugitu egin behar dugu. Zortean, ergelo! Gaztainerre usaina dago hemen. Negurako geure janari guztia zuntxitu egin du. Egingo gara denok! Gauzak zuk nahi bezala irteten ez direnean, egin behar duzun bakarra, gora begiratzea da. Fruitu lehorren iri galdua! Entzun ondo, Berton sartu nahi duzue. Ez da bat ere ziurra, pistatxoak, intxaurrak, gaztainak, almendra garrapilatuak aipatu ditut. Hori fruitu lehorra da, ala gozokia. Biak! Bildu taldea, Sekulakoa da! buru argia. Entzun, geuk ere zulua egingo dugu. Tunel bat hemendik kalera. Nik ez dut zulatzen. Itxua zarelako agian. Zer? Nork esan du hori? Morroskoa. Ai, arrotoiak, praketan daukat! Txakurra. Lagunak izan gaitezke? Eta iotz egiten dakit. Eta begira hau, erokeria hutsa. Prestatu primeran pasatzeko. Akatu marraskaria! Hor sartu eta tripa beteko dugu. Urrak eta lapurrak. Ni oso trebea naiz hau egiten. Ondo dago.